Irakasle, Kaixo, egunon ikasleak. Gaur, BH-ri buruz hitz egingo dugu, bai. Zer esan nahi dute, BH izkiek, bai. BH izkiek. Ni badakit erantzuna, BH izkiek buru ondia esan nahi dute. Ez, ni badakit, BH izkiek begi hori esan nahi dute. Baina, artaburuak, zor eta lurrutzen nauzue. BH-ek bigarren hezkuntza esan nahi du, bai. Bigarren hezkuntza. Ia da. Arizmendi ikastola BH, bigarren hezkuntza.